Nik eta hemen turroi biguna, bagoen basixonakoa moztuta irekita geneukanez, ingo dudana da apar bat, turroi apar bat. Turroi aparra izango dala esne gaina, bi arrautza, turroia 200 gramo, eta gero sartuko du ba, sifoian, gaz kapsula bat, eta listo. Eta bien bitartean, nik hau egiten dudan bitartean, prestatuko diguzu, berunka, zezan duzu. Turroi pare batzuk. Holan, taula bat. Bai. Gaztak initen dan moduan, hori ez? Turroi egin. Oso, ondo. Bale, orduan, denbora. Azten da, ja. Venga, ba. Bale, ze turroi jarriko dituzu? Eh? Begira, Kadizeko turroia. Bai. Ba, dakitor, hau nahi desula daztatu, ziur. Bai, noski, hori probatu behar dut, bai, ero, bai. Gero? Gero jarriko dut txokolate pizkat. Aha. Txokolatezkoa, bai ero bai, gure txian beti egon behar da. Bai. Zumeek asko gustatzen zaie, txokolatezkoa asko gustatzen zaie. Bai, lehen mozutako turroia. Ere. Bai, gorra. Eta lehen gero... busketa gehiago zeude, baina gure ekipokoak egon dira hemen, bigotea mugitzen. Eta gero hemen barruan ere badekot, bai? Polboroi batzuk. Ah, da txakurrak eta bai. Bai, bai. Eta... komentatu dizudan bezala, txakurrak oparitzen dira umei. Ah. Eta, ba, pasadan urtean, Zelina, ama izan zen, Mikel dakagu. Bai. Eta... Ka, bosgarren belauna, bai. Bosgarrena ez, ja. Bai. Eta erakusten ari gara, ba hori, beti polboroi bat etorten direnei, polboroi bat zera oparitzen. Ah, bai, eh? Bai, tradizioa da, ez? Bertan erostea zeo zer, eta ero, polboroi bat duzu gero poltsikoan. Uh-huh. Oso ondo. Ze, nola zoaz? Oso, ondo, ni ja zuri itxe egin behar duzu baina. Venga. Hau, oi, komeni dana, emango dioguna da, ondo, birrindu behar da. Hori, laban, ahondiakin ezen du nobeko hobeto ingo. Ez, begira, begira. Txikiarekin ondo. Ze, ahond... Nik, oprobatu ondo. Ondo dago, Oso gozoa. Eta hau da, ideia bat, Gabonetan, aurkezteko, denok lepo gaudenean janarekin da hori, ba, aurkezteko... Pinoiak, hauek... Begase polita, baina. Ba, nik ingo gana hemen... Hauek dira, pitzar batean. Ide perdizioa behira hartu. Zer da hori? Pinoiak. Ah, azukraak ingen dut da? Ez que da gozo. Oso. Pinatziak. Oso gozuak eta tamales oso garestiak. Bai. Freskoa oso garestia da. Nik uste dut fruitu lehorretatik dagoen garestiena. Uste dut, Hortik ibiliko da. Bai. Beti zifoian sartu behar duzuenean zerbait, ondo iragazita egon behar da. Azkenean hone daukan, hemen daukan ahoa oso fina da hemen kapsula, azpitik atatzen dana. Orduan beti zerbait egin behar baduzue zifoian, beti garrantzitsua da, bukaeran, beti pasatzia. Eta zifoiakin aparrak ataratzeko modu ezberdina daude. Bat da, esne gaina gaza sartzen diezunean hasi egiten da, eta arrautza bebai, arrautza zuringoarekin bebai egin alda, eta beste izango zen gelatinarekin. Gelatinarekin egin, eta listo. Agian, bira, azte honetan, bi harri galdo egiten dut, apar bat dauka nahi dut egin, baserriko esnearekin. Baserriko esnea, ze gaur egun jende, baserriko esnea zer dan ez daki, guk ezagutu duno bai, eta horrekin ingo duguna da, apar bat, eta hortarako erabiliko duguna, gelatina. Baina, bueno, hori etorriko da. Eta baina, zelan zoaz? Ongi. Ni japukatu dut, eh? Justo izango da, iztea... Zakurra zabaldu eta listo. Bueno, empate batean utziko du. Bueno. Kopa pare bat geratako ditugu. Eta listo. Eta listo. Ikusi duzuen momentu batean, improvisazioa be, sukaldean gai bada. Orduan, batzutan ezin danean zerbaiten, zegu hemen hiltzen gara gero, porran beti mosten hau ja indatara testa izan da. Bueno. Gaur, ikusi duzu. Ja bukatu duzu? Bai. Zegira, ezin duzu, eh? Vale, postua, nik opari moduan, emon gotzut, ETV-ko estudiotatik bidaia bat eta ikusiko du hiru txulo nola grabatzen da. Ah, bueno, zuinegaz, ondo? Gero,
gero ze programa jo ba, ba, pues batzuk hor. Ba, hien dau. Eta hien gogu da, hau, pixkat, jaso, kopa pare bat ekarriko ditu. Eta behira, momentu batean, osagai, ze azkenean hemen, turriak ona daukatena da, illa dago dela. Eta ibili algara lagunekin da hortik, pandan, eta postreataz astu. Zer, aia nik, ez duan eulertzen zetan hiltzen garen tartak eta egiten, hainbeste lan egiten, normalean, hau beti dane gustatzen zeiguta. Bai, eta gainera denetarik izan da. Bai. Eta lehen esan duguna, goi maiakoak. Hau bai dala azkenean, nik uste dut aldea, eta bueno, hemen zenbat aldiz esaten dugun, ez? Ba, bi euro merkeago, badauzkazu baita jateko osaia, baina kalitatea ez da berdina. Eta guk lehen esan didana, turroi bigunan ireki duenan batzu badaude dana koipetzuak, olio pila degen eta. Ez hau ez, mira. Hau garbi garbia, errez jaten da, hor ikusten da estia asko daukatena, azukre gutxiago daukatenak. Hor erresa da, merketzea erresa da, azukrea merkeagoa da. Arbendola gutxiago sartu, eta esti gutxiago, eta esti gutxiago, azukre gehiago, eta venga. Eta gero danak azukreakin igon da. Ba, azkenian osasuna be, hau ez da egunero jateko, noski? Ez. Baina, bueno, azkenian hauek osasuntxo bat dira. Talde horretan, azukrea daukate bai pila bat eta hori, ez da egunero jateko, baina osasuntxo bat dira. Eta goi mailako produktuak erabiltza. Bale, baino duguna, hau jasoko du pixkat, utzia zu hau jasotzen, eta ero jartzen dugu hau txukun-txukun hemen, eta kopa pare bat, eta aparra, eta turroi mix. Hau, Ibañezeko noski, probatzeko. Begira, txukundu dudena, txokolatea gaten nahinaz, Bertan dago, eta aprotxatu emara. Eta ingo duguna da, niri beti aparrauei, gustatzen zait zerbait, izatea, kurruzkari lan, crunch, crunch, aguan sartzean, eta azkenean, ba, bueno, ze hobeto, hemen, arbendola gaina zuenak die, ez? Bai, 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 ba, gaineti botatzeko, pinaziak ere bota algen izkio, baina, bueno, hori gaineti botako izkio, sorry, kolan, tamaino hau nahi. Bai, aproposa da. Hola, nahi, ondo txikito. Aparra komen dira, oskai iban sartzea, ordu pare batero, hobetu da, sartzea, oin espadon dateratzen. Txaba? Zei, botako diet. Bai, zure esku uste dut hori. Bua, txaba, lau bai dago, la! Aprotxatu ez, plater. Galdera, hor, esan duzu, bueno, azizienean, ja, urte batzu, ja, errezeta berdinak dira? Bai. Ero aldatu da zerbait. Ez dut ezer ez aldatu. Birraik honan, errezeta berdin-berdinakin jarretzen duzu, turroia egiten? Bai. Bakarrik hori, bueno, hau zeliakoen aldatu duzu, ez? Hori da, baina besterik ez. Bueno, laugarren behinaldaldian, bai? Familia banandu egin zen. Bai? Eladio eta Zelina zabaldu zuten denda, bai? Korreo kalean, eta beste bere arreba zabaldu zuen denda ere, beste denda, zera, kale berdinean, baina gu gaude kalearen bukaeran. Baina gut dena berdin jarraitzen dugu. Bai, eta, bueno, eta Alkondara bai, ez da, hau, detaile guztiak eta dana, hau da, hau... Dendakoa da. Dendakoa da, ez? Bai. Bueno, ba, gerturatzen zarentenean horrela ikusiko zuen, irriparre berdinarekin, eta prezuei azaltzeko, ba, nola diren bertako turroi guztiak ze aukera dauzka zuen, eta goratu, bizitak iratu egiteko aukera bada da, zuen bai. Da, ikusteko nola dan, edo etorri eta guk kontatuko dugu nahi dezuetena. Eta beste bat, telefono eman dugu lehen. Bai, eta telefonoz, jende nagusia igual web horrian ez baldin bada aklaratzen, deitu eta dendan egongo balira bezala, ba esango dugu. Bai, deitu telefonoz eta eskari bat egiteko aizu, andoainetik deitzen dizut, eta beira, ikusi dut txorieneko programa nahiko nuke, ez da izan, eta zuek hori bidaltzen duzu. Bai, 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 noski. Ba, dakizue, apuntatu, hor azpian oin telefonoa, hor, beira, ez dugu esango, hor azpian idatzita dukazuen telefono hori, eta teknika badakizue, telefonoa atera mugikorra eta argazki atara, pak, eta errezeta, orain hartuko zaizu horre errezeta, ba, telefono mugikorrarekin argazki atara, eta hori da teknika bat ona, ez zibitzeko boligrafoakin apuntatzen telebiztan, eta bakarrik zera erdia izateko. Zibitzen zaizu.
Oso gozo. Ba. Ba, super gozo, eh? Honek, aparrak eta daukaten hona da. Ez da inaztuna. Zemen aize pila bat dauka, azkenean. Eta egin diona, ez negaina pixkat suabea guztien du. Baina, dago. Baina oso gozo dago, eh? Dago, ikusgarria. Artu, Aitor. Artu, norbait hartu, mesedez. Kendu hori hemen. Eta oso oso. Egun gozue. Ez da, gaur afaldu gabe,